Silken hotel kateak 45 lanpostu sortuko ditu Uribarren jauregia hotelean. Jolas lekuen hobekuntza lanak. Ikastolako ikasleek lekitoko odol emaileen kopurua handitzea lortu dute. Itzaldia, Lekitxo herri lagunkoia bihurtzeko bidean. Zaparradak bata bestiaren atzetik eta datozen egunetan elurra izango da protagonista. Silken hotel katea Lekitxon ezarriko da Enperatriz Zitaren ateak berriz zabalduz. Hori bai, izena aldatuko dio. Izan ere hemendik aurrera Uribarren jauregia bezala ezagutuko da, iraganean leku berean kokatua zegoen jauregia gogoratuz. Hotelaren irekierak gainera lanpostu berriak sortzea eragingo du. Lekitxarrentzat aukera on bat sortuz. Lanpostu nagusietako bai beharko da esperientzia jendea eta aditu jendea. Baina berez hoteles Silken jendearen jarrera eta gogoa asko baloratzen dugu enpresan. Orduan aukera ona izango da denentzako. Guzti honi esker, hotela aste santuetarako irekitzea espero da. Jakina baita garai honetan jende asko hurbiltzen dela Lekitxora. Silkenek beste 21 hotel ditu Europan zehar banatuta. Hoien artean Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Herriko hainbat tokitan dauden jolaslekuak berrizteko lanak martxan daude jada. Alde batetik, Casemiro Etxebarria auzoan dagoen parkeko jolaslekuan bengaina berria jarriko da. Era berean, eskolako patioan, bere osotasunean aldatuko da gune hau. Izan ere, zoru zein bestelako elementuak berrikuntza jasango dute. Azkenik, aurreskolako patioan dagoen jolas eremu bateko bengaina, berritu eta txirrista eta zabu berriak jarriko dira. Horrekin, aurretan erabeentzako jolaslekuen egoera hobetuko da, segurtasun handiagoa bermatuz. Lekitxoko Azkue ikastolako DBH bigarreneko ikasleek, Zerbikasen proiektuaren barnean, odol emaileak erakartzeko kanpaina egin dute. Honekin, emaileen kopurua handitzea eta herritarrak sentsibilizatzea bilatzen dute. Izan ere oso gutxi dira odola ematera joaten direnak, Lekitxoko biztanleriaren 6% besterik ez. Iazko ikasturtean konturatu ginean Lekitxon oso pertsona gitxik emoten dabela odola, da hori jakin da odol emaileen kopurua handitzeko eta herria sensibilizatzeko kanpaina bat hasi ginean. Xabier Txakartegik eman dizkigun datuen arabera, emaile kopurua igo eginda. 2016an 8 lagun berri hasi ziren odola ematen, eta 2017an beste 14. Hori dela eta, herritarrak odola ematera joateren garrantzia azpimarratu nahi izan dute ikasleek. Lekitxon ere, 80 urte baino gehiagora heldu diren edota helduko diren herritarren kopurua goraka doa eta hori horrela, Lekitxoko udalak Lekitxo nagusientzako herri aditxu bihurtu nahi du. Azken finean, adin guztientzako lagunkoia izateko. 2017an Lekitxok adinekoekin lagunkoia izateko bidea hartu zuen. Eta horretarako herritarrez osatutako talde eragile bat osatu eta sendotu da, zeina proiektuaren alde lanean ari den. Orain, 2018an, otsailean eta martxoan egingo den parte hartze prozesuaren bidez, herriaren adeitasun mailaren diagnosia egin eta ondoren ekintza plana zehaztuko da. Otsailaren 23an, ostiralean, Ruper Ordorika musikariaren emanaldiaz gozatzeko aukera paregabea izango dugu ikusgarri aretoan, iluntzeko 8:30. Iritzi helduak uste handikoak ugarria. Sarrerak salgai egongo dira, otsailaren 5etik aurrera, kulturretxian edo Traola produkzioak estudioan, 10 euroren truke. Es un fallo de seguridad demoledor. ¿Lo ha filtrado el Pentágono? Archivos de máximo secreto de la guerra. Los archivos del Pentágono.
1971ko ekainean, Estatu Batuetako egunkari garrantzitsuenek, tartean The New York Times eta The Washington Post, adierazpen askatasunaren aldeko jarrera ausarta hartu zuten, Pentagonoko dokumentuei buruz informatuz eta gobernuaren hainbat eta hainbat sekretu ezagutaraziz. Washington Posten dokumentuetan oinarritutako historioa kontatzen da pelikulan. Vietnameko gerrari buruz zegoen informazio klasifikatuari buruzkoa, hain zuzen ere. Informazioa argitaratzeak izugarrizko eztabaida piztu zuen adierazpen askatasunaz. Eta auzitegi gorenean sekulako batalla legala hasi zen. Perderemos. El país perderá. Eguraldia. Zaparradak bata bestearen atzetik eta datozen egunetan elurra izango da protagonista. Alerta laranja dugu barnealdean elurragatik. Gurera zaparradak bata bestearen atzetik etorriko dira, eta mardulagoak izango dira gau partean. Baliteke gainera trumoiak jo eta txingorra ere botatzea. Elurkota 400-600 metrora jaitsiko da datozen orduetan. Ostiralean zaparradek ez dute etenik izango, eta noiz nahi trumoiak jo eta txingorra bota dezake. Elur maila goizean 200 metrotara jaitsi daiteke ekaitzguneetan eta arratsalderako 500 metrotara igoko da. Larunbat goizean giro hezearekin jarraituko badugu ere, prezipitazioa urriagoa izango da, arratsaldean fronte berri bat iritsi eta elur maila 1000 metrotatik 500 metrotara jaitsiko da. Igandean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta itsasotik zaparradak ekarriko ditu. Elur mailak berriz bera egingo du, arratsaldez 300 metrotara kokatu arte. Astelena eta martitzenean, adi egon beharko dugu elur mailarekin. Prezipitazioa urriagoa izango bada ere, itsas maila zuritzea espero da. Beraz, kontu zibili eta gomendioak jarraitu.